Bihar, ustailak 18.1936an Franco gidatutako jeneralean egindako kolpe militarraren 90. urteurrena da. Gerra zibil odoltsu bati eta 4 hamarkadako diktadura militarrei bide eman ziona. Heriotza erbestea eta errepresioa lagun izan zituzten Nafarrek denbora horretan. Iraganarekin kritikoa den memoriatik gogoratu nahi izan dugu. Ez ahazteko, hori da Nafarroako gobernuak bultzatzen dituen memoriaren eta bizikidetzaren politika publikoen ardatza. Eta hori gogorazi nahi izan dugu memoria eta bizikidetzako, kanpo ekintzako eta Euskara Departamentutik aurten bultzatzen ari garen jarduera programa baten bidez. Eta beste kolpe militar bati ere lotu nahi izan dugu programa, duela 50 urte Nafar asko beren etxean aurkitu zuten herrialde baten jasandakoa, Argentina. Bi gizarte astindu zituzten bi une tragikoen urteurrena da, diktadura eta errepresio urteak utzi zituztenak, memoria partekatuak Nafarro-Argentina diktaduran 1936, 1966, 2026 da programa. Decía que horregatik jakinarazi nahi dizuet aurten Nafarroko gobernuak irailaren 21ean bakearen nazioarteko eguna dela eta egiten duten aitorpen instituzionala Abuelas de la Plaza de Mayo elkartari eskainiko diogula. Argentina errepresio militarraren ondorioz desagertutako jaioberrien bilaketan egindako lanagatik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.